laino arteko bidaia, lurralde magiko batera. Jingle, jingle, jingle herri, hauxe da jingle herri, zatoz ere ikustera, gurekin batera. Jingle, jingle, jingle herri, hona hemen jingle herri, beti alai, beti pozik, hemen zaudenetik. Jingle, jingle, jingle herri, gozatu jingle herri, jiji, jiji, jingle herrin, bat gehiago zara. Jingle Kids. Robot basatia. Katalin! Ireki! Katalin! Badakit hor zaudela. Ez nago hemen. Atea inork irekitzen ez badu, ez dago inor etxean. Ez egin umekeriarik. Katalin! Zerbaiten beldur zara? Atxu! Ai, oiene! Katalin? Bai, banekien nik. Etzen eukan zure tailerra txukuntzeko asmorik. Baneukan asmoa, baina... Itzeman zenidan, eta begira, azen aspila. Azkenean gaixotu egingo zara. Zergatik hartatu da? Lehen ez zinen horren narrasa? Bapatean gertatu da, oharkabean, ez dut izan garbiketa egiteko astirik. Eta orain ez dakit, nondik hasi behar dudan ere. Begira, Katalin, hauxe da tratua. Zuk zure tailerra txukundu arte, nien naiz etorriko zu ikustera. Baina... Neurri gogorrak hartzeko ordua da. Ara, atzoko ondorioak dira, ez da? Horrelako zerbait. Mila hiletxuk ere lukete hau txukunduko urte betean. Ideia bat izan dut, badaukazu pastel handi bat, goxoki batzu? Zertarako nahi dituzu? Eta esan gora trabant galan dotore eta xelebrea. Haze zorte hona arekin egotea. Bueno, zein da zure ideia? Esan egin behar duzu. Gora traban galan dotore... Ez dut besterik gogoratzen. Ondo dago, esantzat emango dugu, etorri. Zeri begira dizara? Hartu, ikusi zuk zeuk. Zapata garbiketa aktibatuta. Zapata garbiketa burututa. Paketatzea aktibatuta. Paketatzea burututa. Supergarbiketa aktibatuta. Bai. Zoragarria! Ez. Nikola, tira, nikitxo, mesedez! Ez. Ulertzazu, inork baino gehiago behar dut. Kanpoan egon behar dut egun osoan albisteak aurkitzeko, ez daukat garbitzeko astirik. Albistea idatziko dut zutaz. Zure argazkia zalean agertuko da. Bikaina izango da. Ea begirada zorrotzari berriro? Bai, hori da. Titulua izango da aurrerapenari aurrez aurre begira. Ona izango da, Ez. Bai! Bueno, bai, ona izango da, baina ez dizut robota utziko. Ez etorri erreguka. Prototipoa baino ez da. Bere superadimena aktibatuko bazenu, ez dakigu zer jasoko litzateke. Nikola! Zer nahi duzu? Marianen labea da, leher egingo du eta zu hemen ez egin gabe Marianek arazo larriak dituen bitartean zoaz, azkar! Bai, joan egin behar dut. Agur! Ondo irten da! Eraman egingo dugu, ordu beterako edo... Et, utzi egin digu, horixe da egia, utzi egin digu. Nekien norbaiti robota lapurtzea, honen nekagarria zen. Norbaitek ez du vitaminarik hartu aspaldian. Jaitsi eta lagundu. Laguntzen ari naiz, ikusiko duzu tailerra zein garbi geratuko den. Taka! Supergarbiketa aktibatuta. Aurrera! Lasai! Lasai! Kontuz!
Ai, Ara, gaur lehenengo zitzeko beteratu naiz. zer egingo zenuke nik gabe, Nork ekarriko zizun? Iso norbait dator. Katalin, gaizki jokatu dut. Ez zintudan mehatxatu behar. Lagunek batekin behar dute elkarri laguntzeko. Fin ere laster etorriko da. Nikola ez dugu aurkitu ordea. Etor zaitezke pixkatxo bat geroago? Geroago? Bai, orduerdi geroago, edo bihar bestela. Tira, ez izan lotxatia, hemen batean garbituko dugu. Hene bat da. Nola garbitu duzu? Baina, Marian, hau alda Katalinito beharrean zeukan naspila ikaragarria. Ez dute zer ulertzen. Supergarbiketa burututa. Zaude, zer izan da hori? Ez da zer izan. Ba, nik zerbait entzun dut. Bueno, neu izan naiz. Nire tripa horroak izan dira. Gaur ez dut gozaldu eta... Marian, zaude! Arrano pola. Ez. Nikolak eraiki du azkenean beraz! Buah, ikusgarria! Nola lortu duzu robota? Neu izan naiz, Bueno, egia esan, hau, Sukaldean ere moldatzen da? Edozen gauza egin dezake. Superlore landaketa aktibatuta. Nikola benetako genioa da. Robotonek gauza miragarriak egiten ditu. Baina ezin diot elkarrizketarik egin lastima. Egin elkarrizketan euri mesedez. Superlore landaketa burututa. Zer egin emango diogu orain. Kendu embarazutik traban. Bosta xolan niri txatar multzorrek. Marian, jandezaket marrubi marmelada? Bai, zoaz, jan nahi duzuna. Begira, hau sukaldaritza aktibatzeko izango da. Pantxo, teleskopio horrekin jolastera jo nahi du. Bai, ondo dago, zoaz. Botoi hau zertarako te da. Superradimen aktibatzeko. Nikolak ez ukitzeko esan du. Zergatik ez? Hori ba, zergatik ez zapaldezakon. Superradimena aktibatuta azkenean, orain robotak nahi dituen aginduak bakarrik beteko ditu. Ez dakit nik superradimen hau gustatuko zaidan. Garbiketa, iletsua, garbitu. Utzi bakean. Oztopoa, trabatik kendu. Iletsua garbituta, hasi zentrifugatua. Zara jakintxua, Pantxo. Zer egingo dugu? Ospa! Itxaron, enauzue gauzak zuntzitzen ikusi. Bazkaria prestatu. Zuritu. Zatitu. Garbitu. Egosi. Bazkaria prest. Jan. Gozatu bazkariaz. Hazen azka! Nik ez dut hori jango. Katalin, nola itzaltzen da? Zeuzara taldeko jakintxua. Garbiketa egiten laguntzeko deitu didate eta orain denak desagertu. Hara, traban! Zergatik zaude hor zintzilik? Atxeden hartzen nago. Ez zaitut nekaraziko orduan. Jaitxin ezazu hemendik, nora zoaz? Atxeden hartzen ez zaude ba? Eta esango banizu gure herrian robotero bat dabilela, sinetxiko zenuke? Zer jazo da hemen? Grace izan da! Iletxua ez du zaizu! Lagundu mesede! Non zaude txatar multzoa! Manoa, Gracie! Iletsua garbitu. Berriro ez dut beste garbialdi bat jasango. Txatar multzo, utzi nire laguna! Hor daukazu! Egin ribarre kamerari hori da! Prentsa librea! Hor daukazu! Jatera. Azalduko dituzu ez zer jazoten?
Esan dizuet, prototipoa baino ez da. Nola jakin behar genuen zuk prototipoa zeniona robotero bat zela. Ia herri osoa suntxitu du eta. Bueno, hasteko, zeuek erabaki duzue roboteroa Nikolaren etxetik kostea. Astiro, un etxo bat, ez aldaki inor kostea gauza bat dela eta eskatuta hartzea beste bat? Eta zer gehiago? Zer gehiago? Lanari ekin behar diogula. Eguzkia goian dago, badugu hastia. Robotak hemen batean egingo luke hau dena. Nik uste dut oraingo zegokiagoa dela lana geuk egitea. Superradimena aktibatuta. Anta!